Lehenik eta behin eskerrik asko etortzegatik, eskerrik asko modu batez edo beste parte hartzegatik, lagunaron gustatzen jaku gauzak plazaratzen ditugunean, jendeak olako atentzinu prestatzea. Gaurko saioan, egia da sortu gendula, bere momentuan prestatzen ibiliko ginela, pentsatzen hasi ginela, itzen gendun batez be, retaren, erreformaren ostean, lagunaroren kotizazio sistema moldatzeko hainbat proposamenak zuei plazaratzeko, eta gai horieta segurazki urrengo hilabetetan itzen gugu, gaur izango da zuetako gehienentzat, entzuten desun lehendabiziko aldia, ikusi nola barneratu behar dan kontu bat dala, azkenean, filosofia aldaketa bat badator, horren atzetik eta nik uste dut horri, edo berneratzeko denbora bere izango deula, baina era berean uste gendun, aproposa izan litekela, aprobetsatzea foro hau, beste hainbat gauzetaz berbaitzeko. Batez be berbaitzeko lagunaroren egungo egoera nolakoa den kontateko, urte honen erdiz jada pasatu dela esan dezakegula, eta itxein dezagun, lehendabiziko 6 hilabete hauetan ze gertatu dan lagunaron, eta zutxi urtea bukatzen denerako. Eta gaina kontuan harturik aurreko urtean nolakoa izan zen. Bakizu aurreko urte nahiko latza izan zala, rentabilidadei dagokionez, ez dut alarri biliginala, kaudimena be lautik bera egon zala, eta ikus dezagun oain zein egoretan gauden. Goizez bezaten nun, zailo hau grabatuta gongo da, bihar be eskuragai izango zuela webgunean, erabiliko ditugun diapoak be eskuragai izango dituzuela, galderak eitxeteko txanda ezberdinak irekiko ditugu itzaldian zehar. Hemen zaudetenok, nahiz eta gertu egon, obez, pasatuko dituego mikroa, online daudenek be entzun dezaten mikro erabildu behar dugu. Eta online zaudeten entzako, bidali WhatsApp, txataren bidez bidali galderak eta erantzuten saiatuko gara. Izlariari dagokionez, nik uste dut aski ezagunak direla, baina bada ez pare, alde batetik Alicia Boiardau, Alicia da afiliazio, kotizazio eta pentsinoen zuzendaria. Gurekin batera Luis Mari Ugarte, lagunaroren zuzendari nagusia, eta ni Carlos Mazanaz idazkari nagusia. Eta gaia hori gabe hasiko naz, eta tarteka irekiko ditugu momentuak galderak egiteko, baina hasiko gea. Eta hasteko, akordatzen baldin bazaretan, 2021 batearen azken nengo hilabetetan agertu zen berriro, denboraldi luze baten apenas aipatzen gendun konzeptu bat, inflazioa. Urte luze batzuetan egon ginean, inflaziorik egon gabe, eta 2021 batearen azkenengo hilabetetan hasi zen berriro inflazioa agertzen. Eta hasi ginen berriro ekonomistok, hasi ginen berriro itxitzen inflazioa. 2022 ailegatu zen, hasiera batean uste gendu, urte edo nolakoa izango zala, eta batean Ukraina eta Rusaren arteko gatazka sortu zen. Eta hortik aurrera, testu ingurua aldatu zen erabat. Hortik aurrera, ikusi zen du nola energiaren presioa gora egin zon, inflazioa disparatu egin zen, eta momentu konkretu hortan, Banko Zentral guztiek, Europa mailan, Estatu mailan, Erresuma Batuan, Australian edo zein lekutan, Banko Zentralek ze egin zaben, ekonomia oztu nahian, ikusten zaben, berotzen ari zala, hasi ziren interes tipoak igotzen. Eta hala egin zaben, urtean zehar hainbat aldiz, banku guztik batera, norabide berdina juten ziren guztik, eta horrez ez suposatu zuen, inbertitzaileok zorroan gendun errenta finkoko aktiboek galerak izan zituztela, balioa galdu zaben. Eta galdu zaben, hemen aukera berriak eskaintzen zabelako tipo altuagoak zorroan genitxuenak baino. Eta horrek errenta finkoko zorroetan galera handiak suposatu zuen, eta era berean, ekonomia mailan ikusten zen, zalantza batzuk zeudela. Eta holako testuinguru, ziurgabetasunaz beteriko testuinguru hortan, burtsa guztik bera egin zaben. Eta normalen hori ez da gertatzen, burtsek galtzen dabela, errenta finkak galtzen zuela, baina 2022 hori gertatu zen. Ezoiko oso urte garrantzitsua izan zen, eta guk horregon da galerak izan genitxu. Horatzen baldin bazarete, gure errentabilidad minus 6,4koa izan zen, kaudimena hasi ginen urtea 13an, eta bukatu genduen 100 baten. Eta bukatu genduen 100 baten,
kontuan harturik pentsio eskubideak ez genitula eguneratu KPI-rekin, oda, 5,7-rekin, baizik eta 1-batekin. Historian zehar, medida hori edo neurri hori aplikatu gendun lehendabiziko urtean. Baina llegatu zen 2023. Eta 2023 horren beste aurreko urtea hain gogorra izan da, uste gendun, errekuperazio urtea izango zala, eta izan dira urtarrian eta otsailean oso hilabete onak izan ziren, eta burtsak gora, batez burtsak gora, tipoak, hor zalantzak, baino, ez zuten kalik egiten edo kalterik egiten. Eta batean, martxoan agertu zen, akordatzen baldin bazarete, estatu batuetan, tamaina erdiko banku batzuen arazo batzuk. Hasi ginen Silicon Valley Bank famatu horrekin, eta esanten genuen, baina hori, estatu batuetan gertatzen ari da, hemendik urrun dau, baina, ez txan bakarri Silicon Valley izan, baizik eta inguruko beste banku regional batzutan antzerako arazoak izan zituztela, eta kanpoan zala, edo urrun zalakoan geundela, ikusi genduen Europa mailan bez zer gertatu zala. Credit Suisseko krisialdia suertatu zala, eta egize da, momentu hortan, banku zentralek, bai estatu batuetako, bai Suitzako gobernuaren erreakzioa oso potente izan zala, normalen esperoz genduna, baina haiek ikusi zuten hor arriskua egon zitekela, eta neurri batzuk hartu zituzten. Claro, gu hasieran posposi geunden, urtarria eta otsaila partea, pasa ostean, zer rentabilidadeak oso positiboak zen, zirelako, baina hori gertatu zala, ostras, ja, aurpegizi aldatu genduen, ez da? Uste gendulako, banka arloan, olako zalantzak sortzen baldin ziren, kontuan harturik bankan azkenean konfidantzaz oinarritzen da, ez da? Zuk banku bat ematen diozu diruak, fidatzen zaelako, ez dala arazurik egongo eta voltatuko izulakoan. Baina olako mesfidantza sortzen zala, esaten gendu, ostras, aberri hau edatzen dan eta arazoak izaten ditugun, horregatik oso garrantzitsu izan zen, banko zentralek izan zaben, erantzun azkarrak, ez da? Testu inguru hortan, inbertitzaileok esan gendun, banku zentralak pasatu dira tipoak igotzean, eta tipoak horren beste igotzeagatik, behitxu, banku batzuk sufritzen ari dira, ze guzti hau tipoen igoeragatik basan, arrazoi bat hori basan, eta uste gendun ja hasiko zirela tipoak jaisten. Baina banku zentralek mantentzen zaben mesua, ez. Mantenduko ditugu tendentzia, gonazko tendentzia, oraindik igoko ditugu tipoak, eta en parte arrazoia zaben, ze karo, ikusten zendun ekonomia, estatu mailan, eta ikusten zendun hazkunde sendo batekin aurrera jotzen zula, ikusten zendun desempleo tasak oso txikiak zirela, ia pleno empleo bazabela, eta naizta inflazioa gutxitu, ikusten zat subjazentea oraindik altua zala. Eta mantentzen zaben mesua, ez, igoko dugu. Eta Europa mailan egize da, Europa mailan industria pixka bat motelduta zegola, baina zerbitzu arloa oso ondo zegoen. Orduan Europa mailan, naizta adibidez, Alemania parrean rezezioan egon, orokorrean zerbitzuak direla eta gorako bidea zegoela ekonomia. Eta era beran, Europan naizta inflazioa jaitsi, oraindik bazan, 1,2ko da banko zentralaren helburua, baino altuagoa zan. Orduan, mesua jarraitzen zuen esanez. Jarraitzuko tipoak igotzen, hau oraindik ez da hau, eta hor geunden pixka bat garai baten ikusten aber nolako bilakaera azkenean izango zuen ekonomiak. Eta tarte hortan ari ginen, eta tarte hortan rentabilidadeak oso positiboak ari ziren lagunaronak be, oso positiboak izaten ari dira, baina batez be errenta finkoan oinarritu, errenta aldakorrean oinarriturik, eta aurreko astean ja hasi ginen pixka bat ja aurpegia zinbultzen edo, ez da? Ikusten gendulako zalantza batzuk sortu direla, eta agian gauza ez da hain ondo estatu batuetan, Europa mailan, gauzak ez daude hain egoera honean, baina ikusten baldin baduzuen, maiatzeko itxieran, gure errentabilidadea 3,38 plan de gestionean genduen, aurreikusita genduena, baina puntu bat altuago da, hau da seinale ona da. Bilakaera, maiatza arte, oso ona zan, ikusten baldin baduzu, urdin koloreko lerro hori kudeaketa planan aurreikusita genduna da, eta bestea da norabide erreala, ezta? Edo bilakaera erreala barkatu. Ikusten dugu,
ondo geundela, oinarriturik bekaldean agertzen den bezala, errenta aldakorrean, ze ematen zuen gauzik ondo juten ari zirela, baina naizta ekaineko azkenengo astean pixka bat, gauza ez da, txarto ez da gerau, baina, bueno, hain ondo ez dago momentu hontan. Orduan, honekin zer esan ere? Bueno, lehenik eta behin, ez pentsa, urtearen lehendabiziko 6 hilabetetan, 1/3 adibidez lortu dugulako, hori biderbi, hori izango dela, urte bukaeran lortuko gula, bale? Volatilidadea, gure momentu hontan, nagusia, orain arteko bilakaera positibo izan da, baina oraindik 6 hilea falta direla, eta ikusiko gun zer gertatzen den. Orduan, guzti honek zer eragina dauke errenta solventzian? Konturatzen baldin bazarete, edo akordatzen baldin bazarete, gu lehen aipatu dudan bezala, aurrek urtean, kaudimena bukatu zen 1/1, kudeaketa planean uste gendun, hazkundea egongo zala, ia 3 ailegaturik, eta ikusten baldin bazarun, maiatzeko itxierarekin, ia 3 hortan geunden. Bilerakera positibo hori, errentabilidadean hori isladatzen dabe, kaudimenean. Asko falta da, eta volatilidadea egongo dara segurazki urrengo hilabetetan, baina, bueno, momentuz, bilakaera nik positibo joko nuke, bale? Honek ez du esan nahi, gerora begira, beti ondo izango dela, ezta? Edozein gauza ez, baina, bueno, oraindik partido luzea dagola esango nuke. Hori, pentsiñoi dagokien ez. Gero, beste entidadearen beste arlotik pasauta, bueno, lehenik eta behin zenbat mutualistak garen. Akordatzen baldin bazarete, aurreko urtearen bilakaera oso positibo izan zela, hainbat MDD sortu zirela, iraupen jakineko mutualistak sortu direla, ia 30.000 lagunen izatera pasatu ginen, eta urte honetan, bueno, norabide, antzerako norabide geneukan, baina aurreko hilabetean, maiatzean, bueno, bi gauza gertatu dira. Lehenik eta behin, Eroski Bidaieko lankide batzuk edo bazkide batzuk pasatu dira negozio berrira, eta bitartean lagunaren mutualista aktiboak ez direla, horregatik atera dira eta guztiak maiatzen izan dira, 170 edo. Eta era benean, kontuan hartu, mutualista, guain dela urte bete, iraupen jakineko mutualisten askunde nabaria egon dela, eta urte bete pasa osten, haietako batzuk jarraitzen dabe, baina beste batzuk baja izan dabe. Orduan, bueno, jakin badakigu, falta diren hilabetetan, kooperatiba batzuetan, bueno, egongo diela kontratazio berri batzuk, eta segurazki urtean zehar, edo urte bukaeran, hasi eginan antzerako mailetan bukatuko dugulakoan gaude. Eta osasun laguntzari pasatuz, panik esango nuke, osasun laguntza gauzak ondo juten dira. Bakizue, bere bilakaera, neurtzeko erabiltzen dugun, kontzeptua badala, hilabetero, oinuradun bakoitzak egiten dugun bataz besteko gastua, ikusten duzuen bezala, ez da asko ikusten, baina momentu hontan aurre ikusita baino basuago dagola, urte hasieran altuago zegoen, baina ikusten dugu moteltzen ari dela, eta eramaten, eta espero gendun bilakaera jotzen ari dula, orduan, bueno, osasun laguntzari dagokionez, bueno, albiste onak izango dituzte. Aldi baterako ezintasunari dagokionez ordez, bueno, alde batetik, asentismo tasa aurreko urteko baino maila basuagoan dago, baina, claro, eska aurreko urtean, Omikron ola hori izan gendula, eta batez behazierako 2 hilabetetan oso tasa altua izan gendun, eta gero zuzentzen hasi izan, ezta? Eta aurten, 1/6 bukatuko zalakoan egin gendun kudeaketa plana, baina ikusten duzuenez, momentu honetan 6,8 dago. Horrek esan edo moteltzen ari dela, baina ez espero gendun bezala. Eta ez ari garelako hainbat eta hainbat gauzik egiten, hainbat eta hainbat neurrik hartzen, baizik eta, bueno, egia da testuingurua ez dela aldekoa, sistema publikoaren egoerak ez du laguntzen, baina gure esku dagoen guztia egiten jarraitu behar dugu, bale? Eta horretako, kooperatibarekin elkarlanean egin behar deula, ze azkenean honek be, kooperatibaren antolakuntzan ere oso eragin handia dauke, orduan. Hemen be jarraitzen dugu erronka handia izaten, naizta, bueno, hainbat eta hainbat neurrik hartu izan ditugun. Eta enplegu laguntzari pasatzen baldin badeu, alde batetik esango nuke,
egiturazko langabezi egoeran dauden mutualista kopurua oso antzerakoa da, ikusten zenduen hasi ginela urtea iaia 680 lagunekin, eta momentu honetan die 684. Jakin dezazuela, hor ikusten zuen alta batzuk egon direla, eta irtenbide batzuk egon direla, altak batez be izan direla eroskiren bulego zentralean egon dela espediente bat, baina urtean zehar ja konponduko dela. Baina nik uste dut norabide, berri hona dela irtenbideak lortu direla, hainbat lortu direla, ikusten duzuenez aurre erretiroak, kalte ordainak, batez be izan dira irtenbide nagusiak, eta urtean zehar espero ditugu hainbat irtenbide gehiago lortzea. Eta gustatuko litzaiguke behin betiko birkokapen kopuru altuagoa izatea, bale? Eta hor behin ikusten dut esfortzu egiten jarraitzu behar deula. Albiste ona ere, bakarrik 19 lagun langabezian daudela. 684 lagun horietatik bakarrik 19 langabezi efektiboan daudela. Beste guztik lanean daude. Haietako askok bere kooperatiban oraindik lanean daude. Beste haietako asko birkokatuta, behin-behineko birkokapena bada ere, birkokatuta. Eta hori oso berri ona da. Eta bilakaera gastuari dagokionez, espero gendun, baina askoz basuagoa da, ia bi erenak bakarri gastatu dugula aurrikusten genduna baino, eta funtsa altua da. Orduan, berri ona da, eta gaina hurrengo hilabetegi begira, ez dugu espero olako espediente handi bat sartzea edo. Egia da, momentu honetan, kooperatiba bat oso egoera larrian dagoela, matrizi oso egoera larrian dago, eta hurrengo egunetan jakingo dugu zehazki zer gertatuko da nahiekin, zebakizue aurre konkurso batean daudela, eta erabaki behar da, ja konkursoa juten dien, edota likidazioa juten dien, edota aurrea jotzen da ben, egun hauetan jakingo dugu, baina kolektibo hori ja sartuta dago. Hemen horra gertzen diren 684 lagun ortean kolektibo hori sartuta dago. Berreun inguru dira. Orduan, horregatik esaten dut, espero deula urte bukaeran, kolektibo hori murriztean, naizta matriziko kontua, ez dakigu sekertatuko da. Espero deu, batez be egiten ari diren esfortzoatik espero deu dana ondo ateratzea, baina ezin da inondik inora bermatu zer gertatuko da nahi. Eta hori izan gutxi gora bera egungo egoeraz kontatu nahi genizuena. Pentsinoi dagokionez, espero baina pixka bat hobeto daola, ikusiko guze gertatzen den urrengo hilabetetan, osasun laguntza ondo, adi baterako ezintasunean, hor jarraitu behar du lajotak ez, bestela, bilakaera ez da ona, eta enplegu laguntzari dagokionez, nahiko ondo, oraindik egin beharreko asko baditugula, oraindik jende askori irtenbide bat eman behar diogula, baina momentuz bilakaera ona. Eta hori izan, lehendabiziko puntuan kontatu nahi genduna, eta bigarren puntua kontateko, Luz Mari eta Aliziari emango diet hitza, ze haiek kontatuko digute. Bakarrik igual horretik osatzeko Carlosek esan dabena, langabezi estrukturalen inguruan, ikusi duzu apenas mugitu dela, 684 daukagu momentu honetan, baina espektatiba da urte bukaeran 620 ingurura jeistea. Programauta daude, eroskiko konponbide batzuk eta birkokapen batzuk, batez ere favortaldian. Orduan, ez dugu espero sarrera gehiago eta konpoketa bai. Beraz, urte bukaeran, bai espero dugu zifra hori jeistea. Arazo nagusiena izango da, esaten duguna matrizikin, zer gertatzen den, eta hemendik gutxi da jakingo dugu, ia akordio batera iristen da bankoekin batez ere, edo likidazioa da biharrean kooperatiba hori. Bigarren puntora pasatu, hau da bilera honetako puntu nagusiena, gudasmoa zen komentatzea, puntu honen inguruan, zein dan gobernuak onartu zuen reforma, ikusteko zer agina auki dezaken lagunadoren sisteman, zemotako gestio instituzionalak egin ditugu gure eskubideak edo mantentzeko, nola dagoen egoera, eta gero beste aldetik zemotako proposamenak planteatzen adira lagunako kontseilu errektorea, batzar nagusiari, kooperatiba guzti, zemotako aldaketak enbiar ditugu gure sisteman egokitzeko
erreforma honetara. Hori da, ikusi behar duguna puntu honetan. Gauza batzu lehoko partea deskriptiboa da eta bere momentua nik ez be azalpenak eman genitzun, baina bueno, ondo dago gogoratzea jakitzeko nundi datorren arazo. Eta gero ja, ikusiko dugu, ze motako proposamena planteatzen ditugun. Bueno, zabera bezala, badakizue 2022an, legea aldatu zala, autonomoen sistema osoa aldatu zeban lege honek, Real Dekreto Lei izan zen, eta gero ja konbalidatu egin zen, hau uztailan onartu zeban gobernuak, eta iraian konbalidatu egin zen kongresuan, parlamentuan. Eta ja sartu da indarrean, urtarrilan batian. Beraz, batzutan entzuten dugunean ez gestionatzen ari gara lege aldaketak, bai, gestionatzen ari ginean aldaketak, baina legea indarrean dago. Saiatu behar garena da, lege hori aldatzen, gure eskubideak isladatzeko lege berri horretan, baina oingoz ja legea indarrean dago, hori da legoko konzeptua. Lege honek aldatzen dau guztiz autonomoen kotizazio sistema, eta hori da oin alifiak azalduko diguna. Eta gero komentauko dugu nola lege horrek ez dago aurreikusten inongo berezitasunik kooperatiben inguruan. Badakizu kooperatibak aukera daukagula reta edo regimen general aukeratzeko, eta lege horrek ez dau berezitasun, inongo berezitasunik egiten. Zehaitzik, negoziazio guztia izan zen autonomoen ordezkariekin, eta ez kooperatibekin. Beraz, ahaztu egin da kooperatiben egoera. Ez da nahi pentsau, borondate txarrekin izan dela, baizik eta ahaztu egin direla gutaz. Eta beraz, badakizue, ahaztu egiten danian, espada isladatzen berezitasun hori, barazoak eukidezakezu. Orduan, hortik dato pizka bat gure arazoa. Dakizuenez, gestio batzuk egon gara egiten, ordutik ona, gestio batzuk ez asko, esango nuke, arlo guztietan, gero komentauko dugu, baina denaren gestio horrez gain, ze horrekin nahi genduna zen, kooperatiben eta launaden sisteman berezitasun horiek onartzea legean bertan, baina badakigu, naiz eta hori lortu, beste aldaketa batzu sartu behar ditugula gure modeluan. Eta hori da, azken hilabetetan, zuzendaritzan eta gero Kontseilu Rektorian aztertu duguna. Orduan, gero, komentauta gero, gestio guztia, zer gertan autonomo zen, nola dauden gestio instituzionala, gero ja, aurkeztuko ditugu, ze planteamentuak egiten daben Lagunako Errektore Kontseiluak. Dira, hasierako planteamentuak. Beraz, ez da proposamen itxi bat, proposamen irekia da, ekainan gaude ondion, hurrengo batzar nagusia, martzuan izango da, beti bezala. Ja, azken proposamenak, Kontseilu Errektoreak, azaroan abendu inguruan onartuko ditzu. Hau da, lehenengoko azalpena, eta honekin jasoko du kooperatiba guztietatik, bere iradokizunak, edo durak, edo kezkak, eta horrek lagunduko gaitzu, proiektu hau hobetzen, bere kasuan. Beraz, ez hartu hau proposamen itxi bat bezala, baizik eta, lehenengoko azalpena kooperatibetara. Orduan, beraz, hasiko gara, Alifiari pasako diot hitza, komentatzeko zertan datza autonomoen erreforma sakon hori. Atzaldean. Ni hasiera baten ingotena da errepaso bat, abenduan eduki gendun batzar bat eta azaldu gendu zen autonomoseko reformaren ari nagusisek, eta horri ingotzet errepasue, hortxe dator guretzako aldaketa ondixena. Hoitxute egonga oinarte, 23 arte, autonomos guretzako zan oinarri gutxieneko oinarriz eta masimo bat, eta hor tartin mobitzen ginen, bat asiste. 57 urtetik gora, tope bat eguen ipinitxe, baina hortxe mobidu izenga urtik eta urtetan. Orduan, aldaketa. Hamendik aurrera, urtarriletin batetik aurrera, autonomosen kotizazioiek kontu neukidauz diru sarrerak. Eta horretarako marketa itxuz, 15 maila, diru sarreren 15 maila, irudi SMI baino azpitsi dago esanak, eta
tabla generala edo 12 mailaku da. Eta maila bakotxa dauke diru sarreran minimo eta maximo bat, bale? Diru sarrerak. Eta hori maila hartute, minimo eta maximo hartute, ipintxe itxuz, oinarri, gutxienoko oinarrixe eta maximoe, bale? Maximo izeten da, tabla danetan agertzen da, diru sarreran topi, hoxe da, oinarrixen topi, bale? Baina azpitxik ikusitxe, diru sarreran minimue ez dator bat oinarri minimoaz, bale? Hasiera baten, horrek minimuek maila bakotxin oso txikixedik, bai? Diru sarrerak ikusitxe, bale? Ez dauke aldean dirik oinarte eukiogun oinarri minimoaz, bale? Hori da aldaketek importantiena, bale? Aldaketa guztire zein da azmue, da gitxike horrek oinarri minimuek korutzeitxi, bale? Eta hurbildu diru sarrerak eta oinarrixek. Azmue hoxe da. Eta horretarako motozkue, 23-tik 32 arte epie, bale? Osea, gitxike jungoa. Zein izango dan egutegixe ez dakigu, bakarrik publikau da, onartu da bez, 3 urterako, 23, 24 eta 25, bale? Eta hor marketan da bez, maila bakotxeko minimo eta maximo, bai? Hori onartute da eta hori martxan dago urtarrilean batetik, bale? Gero, ze aldaketa gisa daukeguz? Ba, bueno, ja gestinorerako, lehena lau aldiz alzan aldatu oinarrixe eta oine 6 aldiz aldugu aldatu eta olako datuk. Eskarixetan, ez dugu eskatzen dugunin oinarri aldaketa bat, bete inbiogu fitxi diru sarrerekin. Eta markauen biogu, hau oinarrixen aiogu, ze hau diru sarrera dauket, bale? Eta ez badugu hola bialtzen, ez tozkue onartzen hori oinarrixen bazie, bale? Oinarrixen aldaketik. Eta gero, Seguridad Sozialak zengo dau, urte amaieran, hartuko itxuz, gure oinarri danak urtekuek, eta ogasuna izkatukotze gure diru sarrerak, eta konparau ingo dau. Diru sarrerakin ikusiko dau, zein mailatan egon bigazten, eta gure oinarrixek hor mailatan mobidu badi edo ez, bale? Azpitxi baga, kobrau ingozku, bale? Eta kada baten, eta ez daukez rekargoik ez ezer. Eta goitxi bagabiz, bueltau ingozku, bale? Osea, gauzi da, nik tarte bat ipintzen dut maila bakotxai, eta tarteotan mobidu biga, bale? Abenduan esaten gendun, ez dauela prisaik, ez dala hasi bier gauzak aldatzen lagunaro nolan segaitxik, ze tablikusitxe, eta gure oinarrixek ikusitxe tarifakuek, ez daukegu arazo handirik eta geixenak hartute, aurrerakinek hartute, urteko aurrerakinek bakarrik indizean arabera, aurrerakinek hartute, sartu itxega. Persona soltik aldigatu kanpo eta hor gestionau itxugu horre persona soltik, baina bestelan orokorrin gure tarifekin sartu itxega aurtengo sisteman, eta bebai sartuko gazte, hemen tablan ikusten da, eskerrin diru sarreren mailak, eta eskuman oinarri minimuek, 23, 24 eta 25, Orduan, edo zein maila hartute, adibidez, 6garrena, nire diru sarrerak 2030 eta 2003 arteko bada, nire oinarri minimue 1055 da. Osa, gure tarifakin eta hori badator, ez dauke inolako problemaik, kasu soltik kendute, bale? Orduan, hor, 23 eta 24 ez daukegu arazo handirik. 25erako japurtxu bat, igo nitxe, eta horre mimimu igo nitxen di, baina, bueno, ondin egiten pori daukegu, gauzak egokitzen juteko, bale? Horaitxik, erreforman, bai, aldatu itxen da, ez daz oinarri minimo bakarra eta maximo bakarra, daz mailak eta diru sarren arabera da. Eta ikusiko gu, etorkizunin zelan onartzen da bien urrengo tablak eta urrengo. Ze, klaro, oinarte onartu dana eta martxan dauena, 25 arte badauke
badago onartute eta publikaute da. Beste dana ez dakigu zelan jongo da. Bizkorrago, daztiroago ez dakigu. Vale? Hori. Hau da, guri dagokin, gauzarik aldaketa ikandixena hoixe da. Baina, ontxe momentun eta zan gendunin abenduen bebai, ondinoik ez ga mobidu bier, ez gazi bier gauzak, harineketan ez gazi bier. Gitxike jungoa. Eta tartin, aztertze jungoa nundi nora aldogun egokitzu gure sistemi edo analakun. Orduan ikusten duzue, epe motzera impactua ez da hundia, ze 2010an ja gure sistema aldatu genduen, ja ez da kotizatzen base minimoaren arabera, baizik eta gure soldataren porzentai baten gaitzik, 160 eta izakaso gizenetan betetzen dau minimo hauek. Noiz dator arazoa? Claro, hau aurrera balin badoia, modelo finalista batean kotizan beharko genduke erretara gure diru sarreren arabera. Orduan, ze espazio dago lagunadorentzat, ezta? Hori da, egoko hausnarketa. Eta bestia da, oin komentauko duguna, rendimientos edo diru sarrera ingresos reales horietan ze konzeptua sartzen diren. Orain arte gu manejatzen ari garenak edo beste konzeptu batzu bai sartzen dira. Eta hor dator bigarren arazoa. Eta hori dira gauza bia saiatu egon garena gestionatzen azken hilabete horietan eta oin komentauko ditzugunak. Alde batetik, ze motako errendimentuak hartzen diren kontuan, eskerreko tabla hori aukeratzeko orduan, ze horrek erabakitzen dau, ze oinarri, kotizazio oinarria ukiko dugun retan. Orduan, bueno, nondi dator arazoa? Autonomoekin nola hitzen dute kalkulua? Autonomoek zer dauke? Diru sarrera batzu dauzke gastu batzuk, eta horren diferentzia da euren diru sarrera netoak, esate baterako. Orduan, zer behin dau gizarte segurantzak esaten dau, diru sarrera ken kanpoko gastuak, eta bueno, gero nola egon lehizke beste motako gasto batzuk orokorrak eta erabiltzen dabelako, ez daki bere kotxia, bere etxia, ez daki zer, horrei danai kenduko diot beste 7%. Eta horiek izango dira diru sarrerak kontutan eukiko ditzugunak, oinarria kalkulatzeko. Ikusten dozuen ez da, diru sarrera mota bat ez daukana zer ikusirik kooperatibeko bazkidekin. Gu daukaguna da nomina bat, ez daukagu diru sarrera batzuk, gasto batzuk, eta abar, ez da? Orduan, bi konzeptu kontuan eukitzeko. Alde batetik, gastuen kenkenta horretan, ez da bezartzen retako kuota bera. Leoko gauzia. Eta bigarrena, autonomoen kasuan sartzen dabe diru sarrera guztiak. Ez laneko errendimentuak bakarrik, baizik eta kapitaleko errendimentuak bai. Eta hor dator beste arazoa. Karo, kooperatiba batera pasatzen bagara, zer esan nahi du? Ez dabela kontutan eukiko, espadago aldaketarik egoten, bakarrik lan aurrerakinak. Baizik eta interesak eta erretornoa monetariza hoitzen badira hauek. Kapitaleko rentak barruan sartzen dira. Zehaitzik, batez ere gizarte segurantzak aztertu indabelako ogasunakin, ogasun zentralarekin, ez podalekin, ze motako diru sarrera deklaratzen daben autonomoek eta ikusi dabe lan sarrerak txikiak direla eta kapital sarrerak handiak direla. Beraz esaten dabe, hemen hau ez dago orekatuta, zer junda gizarte segurantza dana harrapatzera, diru sarrera guztia. Zeitzik, autonomo horiek enpresa bat baldin badute, eurak aldute erabaki zema kobratzen dabeen soldata bezala eta zema dividendo bezala edo kapitaleko errenta bezala. Hori da pizka bat nundik dator pizka bat araudi hau. Eta ez da bena kontutan eukida, kooperatiben berezitasuna. Orduan, lehoko gaia gu egon garena lantzen, eta ez gu bakarrik, baina bueno, gu izan ginen hasieran aintzindaria, gure harremana gaitzik gizarte segurantzakin da esatea zu. Honek ez dauka logika, kooperatiba batian daukazu laneko errendimentu batzuk, hoiek bat datoz kanpoko soldatekin eta bestia da, etekina balin badare nola banatzen diren. Baina hemen kotizau behar dugu lan errendimenduen arabera, eta ez kapitalen errendimenduen arabera. Ez da?
Orduan, hor, indarrein dou, ez bakarrik Lagunaro, Mondragon bera be bai, Konfekor bera be bai, Kozeta bera be bai, Kozeta da Espainiako kooperatiba guztien elkartea, eta baita CPS-en bitzartez, Confederación Española de Empresas de Economía Social. Eta danok batera jungera, gestio instituzionalak egiten, partido politiko guztiekin, eta, bueno, orduan, nola zegoan gauza hau? Ba, bueno, gobernuak ja zegoan prestatzen sektorearekin lege proiektu bat de fomento de la economía social. Eta, bueno, gobernuak bere momentuan esan zigun, bale, aztertu behar dugu zuen egoera, Lagunarokoa eta kooperatibena, baina ez dugu eramango autonomoen proiektu horretara, baizik eta ekonomia sozialaren lege proiektu horretara. Pentsatzen dugu dira toki egokitzena. Orduan, bueno, lantzen ari ginen hori eta planteamentua sektoretik eitzen zena zu. Ez jarri kooperatibetan planteamendu bat eitzen ari ziren bezala, 7% kenketa izan beharrean gure kasuan 9% izatea. Ez, hori ez da, konzeptora jun behar zara. Hau, honegaitzik ez genuen kotizau behar. Eta ja, partido guztiekin eta nahiko adostasuna zegoan, hori horrela izan behar zala. Pentsatzen genuen ja, lege proiektu hori, ministro kontseiluan onartu behar zala, eta justo, egun batzulen hau, Sánchezen erabakia izan zen, korteak disolbitu eta hauteskundeak deitzu. Beraz, aurreratu gendun guztia, pikutara junda. Eta gauza bera, gertau da, Lagunaroko berezitasunarekin. Bueno, bere momentuan, onginean gizarte segurantzako gestorekin, Secretario de Estado, kargo maksimoa, gizarte segurantzakoa, hasieran zer esan zigun. Karo, guk egin dugun lehoko hausnarketa. Nola eragina lehoko urtetan txikia da, eta gu ez dugu kotizatzen bazen minimoaren arabera, baizik, eta gure bataz besteko oinarria 1.007 inguru da, eta bestiak autonomoena minimoa da, 1.000 euro inguru, esaten zigun, eske zuek lehoko urte hauetan ez daukazue arazorik. Arazoa gero ukiko dozue, onartzen dugu. Beraz, guazen negoziatzera 2025an. Ze zuen arazoa hortik aurrera etorriko da. Ja, bigarren fasea erabaki biko, 2026tik aurrera, nola jungo da taula hori lehen ikusi duguna, eta orduan jarri beharko gineke negoziatzera zuen egoera. Logikoki guk zer esaten genu, ezin dugu itzoin, auskalo zein dagoen gero gobernuan, eta zer daki gutaz, ez da, oin aldatu dozue araudia, oin errekonozitu behar dozue, berezitasun hori, naiz eta epemotzera, eraginik ez zeuki. Orduan, bale, jarraitzu gendun gestioak, bai gizarte segurantzarekin, ministroarekin, partido politikoekin, eta bueno, ja ikusi gendun aldaketa batzu zerela. Hasieran gizarte segurantzak ja esan zigun, zeguk esaten genuen, Lagunaro ja errekonozimendu berezi bat dago dauka gizarte segurantzako legean. Da, disposizion adizional batian, 28garrena, nun regulatzen da berezitasunari Lagunaro dena zertarako iteko aldi baterako ezintasunean dakizunez daukagu akordio bat, rekonozimentu berezi bat, gizarte segurantzatik, horregaitzik gu gestionatzen dugu prestazio hori, eta gauza bera beste prestazio batian, FESERE aktibidad, derrigorrezkoa dana autonomoentzat. Orduan hor dauku berezitasun bat. Orduan esaten gendun, zehaitzik ez tozu jasotzen artikulu hortan, beste parrafo bat berezitasun hori rekonozitzeko pentsio sisteman be bai. Ja, badaukagula martxan pentsio sistema eta guk zer eskatzen gendun. Bale, bete beharko dau zuek eskatzen dozuena, baina kontutan hartu horretarako Lagunarora hitzen daben kontribuzioak kooperatibe. Hori da eskatzen genduna hasieratik. Hasieran esan ziguten azan, bale, hori 2025an hitz egingo, gero ja izan zen. Bueno, jasoko parrafo bat, esanez, bueno, la seguridad social hará los análisis de impacto de este nuevo sistema en el sistema de Lagunaro y tal, y adoptará las medidas oportunas.
Entonces, sí, el compromiso es hacer el análisis y las medidas oportunas cuáles son. Jarraitzu gendun, vuelta, negoziazioak, eta ja, azken lege aurreproiektua onartu zebana gobernua, Consejo de Ministrosen, ja jasotzen zeban, gurekin negozia hau eta gero, ja beste redakzio bat. Esanez, la Seguridad Social hará antes del diciembre del 24 el análisis de impacto, ordura arte ezin dagoen, zehogasunetik ez daukiko datuak, para tomar las medidas oportunas, pero de cara a preservar la continuidad del modelo de cotización de pensiones de Lagunaro. Beraz, ja, izan zen aurrera paso handia, ja, rekonozitzen da bela ez bakarrik sistema badagoela, baizik eta beraz dela mantentzea. Hori bai, dentro de los límites que reglamentariamente se establezcan. Guk esaten genuna, bueno, igual komenigarria da beste aurrera paso bat ematea, hori egiteko zer egin behar dozu, errekonozitu el mismo tratamiento a Lagunaro que a las cuotas del beta. Zeitzik ez dozu ematen ja beste aurrera pasu hori. Eta hori ari ginen negoziatzen, baina bestia ja lortuta zeuan. Claro, erabakia hartu arte eta lege proiektu hori bidean gelditzea. Orduan, honek zer esan nahi du? Oin itxoin behar dugula, ia gobernu berria osatzen dan, parlamento berria osatzen dan, ikusi zeintzuk irabazten daben, zemotako gobernua osatzen dan, eta, bueno, orain arte zeudenak errepikatzen badabe, bueno, ja aurreratuta dago, mugimendu gehizena, berriro hartu beharko genduke proiektua, uste gendun tokizan. Baina gertau leike alderantziz, beste partido bat PP hartzea boterea, eta kasu horretan, bueno, negoziazioak PP-rekin, ez da izan momentu honetan PP gure interlokutore nagusiena, oposizioan zegoelako, eta ez da onartzen olako motako proiektuak, badakizu eze joku dago partiduen artien, ez da, orduan, bueno, hasi beharko dugu negoziatzen, segun eta ze partido hartzen daben boterea. Zer gertau leike PP balin badago boterean? Bueno, baten batek igual pentsatu leike, ostia, kooperatiben eta Lagunaroen berezitasuna, igual, kolokan jarri dezak, ez da, historian zehar, ez da gertau horrelakorik, eta badakizu, ideologikoki, PP bat, usten dago espazio gehiago, holako motako sistementzat, ez da, pribatuak edo guk esateko gu ez gara sistema pribatua, baizik eta mutualista, ez da. Eta seguruenez PP bat, igual esan jungo hain urruti, PSOE bezala, helburu honetan, esan ez, autonomoek, nolako malgutasuna zeuken, ez dutzera goiaz, baina ez igual aiegatzera, kotizatzera euren errenten euneko euna, ez da? Orduan, bueno, ikusi biko, ez da? Nundi nola doia zen gauzak, gu konfiantza daukagu edozein partido egonda, etorkizunera, errekonozituko dala Lagunaroren sistema, baina, bueno, pena bada, ja, iza lortuta gendunean, hau gertau dala eta berriro, hilabete batzuk atzeratzen dala, eta bitzartean, kado, bestia indarrean dago, eta hori da, daukagun arazoa. Lortu behar dugula lege horren aldaketa, eta, bueno, gutxienez idule hau hilabetea atzeratu digu, prozesu honek. Bueno, orduan, gure gestioak izan dira batez ere oin arlo instituzionalean, baina naiz eta lortu helburu bi horiek, kapitaleko errentak ez sartzea dinamika honetan eta Lagunaroren kuota kontuan eukitzea, claro, jun beharko era kotizatzera gure lan errendimendu osoen arabera. Eta gaur egun ez dugu egiten hori. Orduan, naiz eta gauza bia lortu, guk gauza batzuk aldatu behar ditugu gure sisteman. Eta hori da, bigarren partia aztertu duguna. Nola kotizatzen dugun momentu honetan, eta zer egin beharko genduke hurrengo urtetan egokitzeko aldaketa honetara. Eta hor daude, bi konzeptu, orain aztertuko ditugunak. Lehenengo kua da, badakizue pentsinoetara bai Lagunarora eta baita autonomoetara
kotizatzen dugun lagunadoren taularen arabera. Segun zein indife daukan pertsona, baina lagunadoren tarifan. Beraz, kooperatiba bat, naiz eta egon, 180an edo 110an, bai lagunadoko pentsioetarako, bai erretarako, egunaren arabera kotizatzen dau. Beraz, hor ikusten duzue, ez dela errespetatzen diru sarreren realaren arabera kotizazioa. Orduan, horrek suposatzen dau, hausnarketa bat. Ikusiko dugu, zemotako plantamentuak itzen duen lagunako kontseilu rektoreak. Eta bigarrena da, beste konzeptu asko daude. Tarifan, indife tarifaren arabera ez direnak ordaintzen, baizik eta horrez gain, ez da? Plusak, errelegoa, gauaz lan eitzen bada, 15. paga bat ordaintzen bada, lanzari aldakorrak, horiek danak retribuzioa dira, lan erretribuzioa dira, inor ezin da hori ukatu, dieften agertuko dira, ez da desberdinduko zer dan rekurrente hilero kobratzen dozuna, baizik eta urtean zehar zenbotako rentak eduki dituzu, eta horiek danak orain arte gure kotizazio zirkuitotik kanpo daude. Zeraitzik, inor esoskuelako derrigortzen kotizazio oinarri minimo bat betetzera. Eta betetzen gendun baldintza hori, baina hori dana aldatu egin da. Orduan, beraz horrek suposatzen dau, hausnarketa bat honen inguruan bai. Zer egin behar dugun, lan errenta hauekin nola sartu behar ditzugun lagunadoko kotizazio zirkuitoan. Orduan, hori dira gai biak aztertu ditzugunak eta horren inguruan komentoko du plantamentua. Hasiko gara lehenarekin, pentsio kotizazioa ia faktore konbertsio 1 edo kooperatiba bakoitzaren tarifaren arabera. Aldiri pasako diatitza. Bueno, 92 gabiz kotizatzen faktor de konbertsio 1. Lehena, hau etorri zan, lehena arazo tekniko bat egitzen gendun aktuariala, probizinioiekin, ze kotizatzen zan aurrerakinen arabera. Eta orduan, segun zelan zoiezen kooperatibak, hobeto edo zainondo, euren aurrerakinen igoerak eta edoet, ez zeukien, ondak sortzen zituen, bai? Eta orduan, goru utzoitzen baeban, defizita sortzen zen. Eta beru utzoitxe baeban, lagunaren tarifai begire, orduan, diru sobretan zen. Eta hori apurtxu bat, eusteko eta normaltasuna apur bat emoteko, sortu zen, faktor de konbertsio 1. Eta zen, lagunaren tarifaren arabera pensioetarako kotizau, eta orduan, normaltasuna zungo zen, gorutz, ze lagunaroko tarifi, kooperatiba guztixen igoeran eta evoluzioaren arabera juten da. Eta orduan hori sartu zen eta horregaz lortu gendun orekatzi alde aktuarial, alde tekniko hori. Baina hori alde tekniko aparte itxitxe, ze ikusi zen, balore bihurtu zala, kooperatiba bat ez badoia inondo, pensioien babestu itxen di sistema horregaz. Eta hori, sisteman jarraitzu zan, geratu inzan, eta pensioen erreformi pentsetan egon ginenin, aztertu inzan mantentzi edo ez, ze teknikoki ez da bier, hori faktor de konbertsio danok lagunaren tarifaren arabera kotizeti, ez da bier, tekniko aldetik, baina ikusi zan hori, bazkide guztixen hartin, balore bat zala, eta orduan, erabaki izan mantentzi. Hasi izan reformi, eta egin genduna. Reforma gure reforma, 2010ko reforma esako. 2010 martxan jarri zana. Orduan, hor bi gauza egin gendun, alde batetik autonomoseko zatixe igon, eta oinarri minimu ekendu gure sistematik, igon hori, eta mantentzi pensioetarako kotizazioei bai retako, eta bai lagunaroku bisek lagunaroren tarifaren arabera izetik. Eta hori oinarte mantenidu inda. Orduan, klaro, gu kontxe ikusten badugu autonomosen reformi eta esaten mozku kotizauin bidala benetazko diruzarreran arabera, ikusten dugu faktor de konbertsio 1 ez datorrela bat horregaz. Ze, klaro,
gauza bada lagunaroko tarifi, eta gero da kooperatiba bakotxaren realidadi, Ni lagunarotik gora gainin bana, nire diru sarrerak altu hau di, eta nire kotizazioie baju hau da. Eta ni azpitsi bana, alrebez, bale? Bueno, hemen adibide modun ipiniogu bi indizearen adibide bat, bale? Orduan hori aldatu ibida, edo pentsetan egon eta bideratu inbida bat eitxeko autonomosen baldintziai, bale? Eta hori, kontseilu errektorak ze pentsau da? Gainetik, aurrerakin maila egun baino altu hau edaukientzako, euren antizipuen arabera kotizetik. Kotizetan asti, bale? Nostik, apiriletik aurrera, bale? Epe bat emongo da, apirilen alkozan hasi, baina kooperatiba bakotxak alko da aukeratu nos pasau sistema barrire, kooperatiba bakotxaren aurrerakin mailara paseti, pentsinoetako kotizazio itxeko, bale? Eta epi amaitzen da 2025ko martxuen. 1 abril del 25 danok maila altu hau badaukien antzako, 2025ko apirilen danak, bai edo bai, sistema barrixera pasaute, bale? Tartin daukegu urtebete bat aldatzen juteko, bale? Eta azpitsi dauezen entzako, hor bi aukerak eukiko dabe. Bata, gaur egun modun jarraitzi, fator de conversión 1, eta besti modelo barrire pasau. Aurrerakinen arabera pasau, bale? Hor, aukera itxiko gu, kooperatiba bakotxak erabakitzi zen nahi da benei. Edo bardin jarraitzu, edo ez, bale? Ez badabe ezer esaten, ze hori kooperatiba bakotxak kontseilu errektorak erabakibiko dau. Eta kooperatiba batek ez bosku ezer esaten, gu bazpadan dauen modu intxiko gu. Fator de conversión 1. Hori azpitsi dabizenak, goitxi dabizenak epie daukie aldatzeko. Bestiek, ez badabe ezer esaten, mantenido ingo di fator de conversión 1 sistemiaz, baina erabakitzen badabe sistema barrire paseti, edo mantentzi, hor aukera bisek eukiko dabe. Karo, guretzako, hau da estatutuen aldaketi, orduan, asambleara jongo zan hau proposamena. Eta, klaro, azpitsi dabizenentzako, aukeratzen badabe jarraitzi, ez dauki inolako kostoik, baina goitxi dabizenentzako, klaro, ni aurrerakin mantentzen baditut, ze pasetan da, ze kostu ukiko da horrek, ze, klaro, hori kooperatiba bakotxa jakin inbiko da. Horretako, gauzi da, hemen formula bat ipiniogu, baina kostu ezein da, guk, pentsinoien, kotizazioien, lagunaro geirreta, hori, oinarri altu hau eukiko dau. Ze, pasauko da, eunetik, kooperatiban mailara, horreko oinarri zen igoeri, eta okie, kuota zati bat, hori izango da kostue, Zelan kalkuletan da? Hor da formuli eta azpixen daukegu tablatxu bat. Urtsu bat ikusteko lan zelan gatzen da, Eundamarrin dauen entzako, kostu izango zan 1,9. Gaurko aurrerakin laboralaren konparaute, hoxe izango zan kostuen. 105 dauena, 1,1 kostuen igoera, Eta kostue da bakarrik pensioetako kotizazioie hori oinartxek igongo zien instantin eunetik kooperatiban aurrerakin mailarat. Hori da kostue, Ze, klaro, gauzi da, gainetik dabizenak pasau inbiko di. Euren aurrerakin mailara kotizatzen, baina, klaro, jakitzeko horrek zer eragine dauken. Ikusten dozu impactua dela proportzionala, eta nun dago gakoa. Ze konzeptuak zartu behar dira kotizazio prozesu horretan.
eta dira diferentzial aurrerakina eta hori aplikatu behar zaio 29ko kostua. Da, bataz besteko kostua pentsinoetarako. Hori da konzeptua. Denaren kalkuluak dauzkagu da kooperatiba bakoitzeko, 30 kooperatiban daude 100-tik gora daudena, bataz besteko den aurrerakin maila da 107, 106,9, eta hain da kalkuluak banan, eta bataz besteko koste igoera da, hori, 100,3, justo tablan agertzen da. Osea, lehengo indau kalkulo konzeptual hau, baina gero indau kooperatiba bakoitzeko eta referenda hitzen dau, tabla honetan irtetzen diren portzentaiak. Orduan, kasu honetan, nahiko erreza da jakitzea zer eragina daukan kooperatiba hauentzat hastea kotizatzen euren mailaren arabera. Kostia handitu egiten da, bai, baina pentsinoak etorkizunera begira hobetu ingo dira. Bai lagunaron, 40% partetik, eta baita, retan, zeitzi, bere bazia igotzen dalako eta beraz bere pentsioak igoitzen direlako. Hau ez da zerga bat, hau lotuta dago kontribuzio bat da gure pentsioak hobetzeko. Zein da helburua kooperatiba horiek lagunaroko tablan gainetik daudenak egokitzea kotizazioa eta beraz bere etorkizuneko pentsioak bere errealitatera. Hori da helburua. Orduan, erantzuteko beste galdera batzuk egon direna beste bileretan kontseilu rektorean eta gaur goizian bai, ezta? Orduan, argitzea gainetik daudenak zabalduko da aukera hori hurrengo urtetik apiriletik aurrera eta urtebeteko epea egongo da kooperatibentzat egokitzeko. Aldabe egokitu lehoko momentutik, 24ko apiriletik, edo abuztuan, edo abenduan. Baina ailegatzen bada, 25ko martxua, eta espadi gute esan ezer, de ofizio lagunarok aplikatuko da kriterio berria. Beraz, urtebeteko epea ematen dugu. Beste galdera batzuk egin da bena. Bueno, bat eguneko 10 baldin badago, eta gero 105 jaisten bada, aldau mantendu 110ko kotizazioa? Ez. Azpitzik, 100ko azpitzik baldin badago, alda mantendu, baina beste movimentuak 100tik gainera, ezin dira mantendu. Azpitzik dauden kooperatibak, mantendu eitzen dugu gaur egungo egoera, zergaitik pentsatzen dugu eta kooperatibak horrela esan digutelako, balore sozial bat dala. Kooperatiba horietan errestu eitzen dugu, antizipo maila geistea egoera txarratian defenditzen bada, pentsioko kotizazioa. Beraz, balore bat bezala hartzen dute. Bere kostea dauka, kotizazio igoitzen dalako. Beraz, aukera biak ematen ditugu. Eta honek ez dauke eperik. Eta kooperatiba bat pasatzen bada, gaur egun baldin badago, por factor de conversión 1, 30 baldin badago, eta gero damutzen bada, eta handik urte betera, erabakitzen badau, pasatzen da beste modelura, utzi ingo dugu. Honek ez dauka printzipioz inungo eperik. Dago, libertade bat, kooperatiba bakoitza, bere kontseilu rektoreak onartzeko. Bata, edo bestia nahi badau. Beste galdera bat irten dana. Eta kooperatiba bat pasatzen bada kotizatzera por nivel anticipo. Zobe zer bezen nahi du? Gau, momentu honetan, 80an dago, baina bere kostea 82koak dira. Kotizazioa, pentsioetarako 100koa dalako. Orduan, bueno, bere logika eukileik. Zehaitze kotizau behar dugu gainetik, gure aurrerakinetan esfortzu gehiago behar dugu. Gu planteatzen dugu, gauza biak egitea, nahi badau, 82an jarri eta kotiza 82den arabera. Zure kostiak berdinak izango dira. Orduan, galdera bat irten da gaur goizean. Hori eitzen badau kooperatiba batek, bazkide bakoitzak aldau erabaki bera jarraitzea kotizatzen 100koan? Ez. Hemen ez da aukerak eta individuala. Dira erabaki kolektiboa. Espada, aurreratzen ari naiz, segun zen motako galderak egon lehizken. Orduan, bueno, beraz planteamentua ikusten dozue. Bata da, bai edo bai, egokitu behar gera, eta epe batian, eta bestia dan, ez libertatea mantentzen dugu, kooperatibak eskatzen da belako sobreesfuerzo hori egitea. Beste galdera, eta horrek teknikoki ez daukara zorik, osea, retak esaten da bena, eskatzen da bena, ez da bakarrik
base minimo bat. Ez du konzeptu hori asko landu, baina base maximo bat dago bai. Zure diru sarrerak 3.000ko baldin badira, zuk ezin dozu aukeratu ja 2023tik 3.000ko baino gehiago basea. Lehenik bazeto zen, bai, baina bestela ja mugatuta zagoz. Orduan, kado, esaten dabe, kooperatiba 90an baldin badago, nola aldau kotizatu 100%. Orduan, bueno, sistema misto bat daukagun bitzartian eta arretara bakarrik 60 baldin badago, ba, limite hori ez dugu gaindituko. Beraz, eta beste aldetik, eta zer gertatu leike, tarifa lauan dauden bazkidea, kaso horretan, bai pasau genke. Orduan, kaso horretan, zer ari gara planteatzen, egokitu autonomozen limitetara, eta diferentzia hori bere kasuan lagunadora bideratu. Oreka bat egoteko kooperatiba bazkide guztien artean, ez batzuk gutxitzeko kotizazioa eta bere aurrerakinak igotzeko, baizik eta lanak esfortzu bera egite, ezta? Orduan, bueno, gauza hori egia aztertzen jungara, eta prinsipioz hortik doia planteamentua. Esaten dutena, ba, bueno, hau nahiko garbi ikusi izan da errektore kontseiluan, eta bakarrik eztabaidagarria izan zen, bueno, epe hori 24 ipintzen dugu, eman genke urtebeteko transizio epea erabaki dugun bezala, baina hortik aurrera, nik uste dut adostasun guztia egonda bide honetatik joan behar dela. Gainetik daudenak egokitu, azpitzi daudenak aukera biak eman, hori da pizka bat laburpena. Bueno, pasatzen naiz bigarren partera eta gero zabalduko dugu pizka bat galderen turnoa. Laneko beste errendimentu batzuk. Hemen ez ari gara hitz egiten ja kapitaliko errendimenduak, baizik eta laneko beste errendimenduak orain arte gure kotizazio zirkuitotik kanpo daudenak. Eta beraz, guk ez daukagu informaziorik honen inguruan. Beste kasuan, guk simulago egin dugu zein da kosten inpaktua kooperatiba bakoitzeko. Hemen ezin dugu jakin. Bai aldizuegu eman kooperatiba guztiei kriterioak kalkulo horiek egiteko, baina guk ez daukagu informazioa. Gero ikusiko dugu zein dan kalkulua, eta oso erreza da ikusi duzue, zein den kostia, baina oin komentatuko ditugu. Bueno, zein da proposamena planteamentua? Da, epe batian, baina helburu finalista bezala, pentsatzen dugu, diru sarrera hauek gure kotizazio zirkuitoan sartu behar direla. Beste gauza da, hemen zozeguz jun behar garela. Baina, planteamentua hori da. Eta hor, rekuadro horretan ikusten duzuen bezala, aipamen bat izan da, pentsioetarako kotizazio zirkuitoan. Beraz, planteamentua, kontseilu rektoretik da, bakarrik pentsio sisteman. Ez banaketako prestazioetan. Bestela, aldozue suposatu, lanzari aldako urtean behin ordaintzen badozu. Ostia, zer agina dauka iten baldin badago pertsona bat, zein izan behar da bere oinarria. Rekurrentea edo hori kontutan hartutan. Zer agin eukileike horrek, absentismo tasan. Pertsona bat langabezian baldin badago, birkokatzen bada beste kooperatiba batean, lehenengokuan turnotan zebilen, bigarrenian zer kobrau behar da, lehenengokuaren arabera, edo bigarren egoeraren arabera, ez da? Orduan, bueno, arrazoi guzti horien gaitzik, desoreka batzu sortzen dabelako, zirkuito osoan sartzea kotizazio horiek, erabakia da ez, bakarrik kotizau beharko genduke, pentsioetarako. Zelburuarekin, etorkizuneko pentsioak lotura aukitzea bere bizitza osoan zehar aukidaben rentekin. Baina epe motzeko prestazioak horiek ez, horrek mantendu ditzen dugu gaur egungo sistemaren arabera. Hori da, lehoko erabakia. Planteamentua da, bakarrik pentsioetarako kotizatu. Zemotako konzeptuak, adibidez, batzu dira, hilero ordaintzen direnak, plusak, errelogoan, baldin badago pertsona bat, gabaz lan eitzen dabelako, beste ordu estrak sartzen ditzulako.
Beraz, hilero ordaintzen dira, baina kopuru ez da berdina. Hilero, segun eta zenbat ordu indaben lana, errelegoa edo gabaz, eragina desberdina da. Eta beste aldetik, dale beste konzeptu batzuk, urtean behin ordaintzen direnak. Izan leike abenduan edo urte itxieran, segun eta ze emaitzak sortu diren, segun eta ze ratioak bete diren, retribuzio aldakor bat egon leike, bazkide guztientzat. Edo izan leike retribuzio aldakor bat desberdinak bazkide bakoitzeko, segun ze motako helburuak edo ze sailkapenean dago bazkide hori. Orduan, konzeptu horiek danak, printzipio sartu beharko genduke zirkuito honetan. Gero ikusiko dau operatiboki nola egin kaso bakoitzean, gu aztertzen ari gara, baina ideia da hau sartu beharko gendula. Planteamentua, fetxatan, esaten do, honek eragina handia dauzka. Beste kasuan, afektatzen da bakarrik kooperatiba batzuetara, teorian maila honian daudenak, eta beraz, ez nuke esango aberatza, baina gaitasuna daukelako, baina hemen denetariko kooperatiba daude, eta batzuk, 180an daudenak, 185an, eta gainera, konzeptu hauen pisua oso desberdina izan leike kooperatiba batzuetatik bestetara. Kooperatiba industrial batzutan, pisu handia daukan, beste kooperatibetan, zerbitzuko kooperatibetan, pisu askoz gutxiago dauka, bai lantzari aldakorra, baina ez errelegoak eta olako motako plusak, ezta? Eta gero beste gai bat be, bai, eragina desberdina da bazkide bakoitzeko, ez bakarrik kooperatiba bakoitzeko, ze bazkide batzuk dauke turnoak eta beste batzuk ez, ezta? Orduan, honek desoreka bat sortu leike, bazkiden artian, euren renta distribuzioan, ezta? Orduan, horregaitzik esaten du, pizka bat, prisa barik junbiar gera. Gure planteamentua zein da? 2025 arte ez dugula sartuko konzeptu hauek gure zirkuitoan zeitzik. Denpora emateko alde batetik kooperatiba guztiek hausnarketa bat egiteko zer eragin daukan honek bere kostuetan, beste aldetik denpora behar dugu egokitzeko gure sistema, bai lagunadokoak eta baita kooperatibenak, nominak eta informazio prozesu hori, ze lagunado jaso beharko luke hilero informazio hau kooperatibetatik, bere kotizazio zirkuitoan sartzeko, eta beste aldetik ikusi behar dugu, bitxarte horretan denpora honetan zer gertatzen den araudiarekin, zer gobernua sartzen den, noraino daukan asmoa eramateko gauzak, orduan, alde batetik, guk uste dugu egokiza dela hausnarketa hau eitzia, trasladatzea kooperatibei eta ez izkutatzea, planteamendu bat egitea esanez, 25 arte ez, eta gero gainera ez da izango dana batera, baizik eta progresiboki ingo dugu, planteatzen da 4 urtetan eitzia prozesu hau, baina dena den esaten dut hau da proposamen bat, baina ez da planteatzen momentu honetan erabaki itxi bat hartzea. Horregaitzik, lehengo kasuan esan dugu, urrengo batzar nagusira eramateko asmoa daukagula, kasu honetan eramango genduke 2025ko batzar nagusira. Gu markatzen ari gara, nondik uste dugu jun behar garela, baina ikusi behar dugu zer gertatzen den bitzartean, eta bai nik uste kooperatiba guztiek hausnarketa egin beharko dutela. Kostuaren aldetik. Kostia kalkulatzea erreza da. Guretzat ez daukagulako informazio, baina ze konzeptua, zenbat ordaintzen du nire kooperatiban, konzeptu hauetaz, urtean zehar. 129 aplikatzen badiot, hori da koste igoera. Zer gertatzen da? Lehen, konzeptu horiek, suposatzen badabe, kontsumo horretakinen 110, lehen ikusi dugu alik erakutsi daren tabla. Zein da eragina? 1,9 puntua. Beste konzeptu hauek, 110 suposatzen badabe, gauza bera gertatzen da. Koste hau izango ligake. Zer gertatzen da? Zein da diferentzia? Lehengo kasuan, afektazio berdina daukala kooperatibako bazkide guztientzat. Hemen afektatzen dio batzuei eta beste batzuei ez. Eta afektatzen dutzen horiei, hobetu egingo dira bere etorkizuneko pentsinoak, baina bestiena ez.
Beraz, karo, ez da hain erreza esatia, kooperatibak asumituko dau kostia, ze batzuk onuradunak izango dira eta beste batzuk ez. Eta baldin bada, bueno, batzuk irabazten dabe, eta beste entzan neutro izaten bada, bale, baina ezkorre beste motako eraginak eduki dezake. Gero kompetitibo izateko, igual kooperatiba ezin da egon eguneko egunean, eta 98 jaitsi behar dau bere antizipo maila. Eta horrek eragina dauka, bazkide guztiongan, ez bakarrik horietan. Ez da, horregaitzik nahi dut esan, garrantzitsuena hemen da, aldatu eitzen dela, bazkiden arteko pizkabak kostien distribuzioa eta horre bai suposatzen da bela hausnarketa bat barruan kooperatibetan. Lehenik eta hain jakiteko zein da inpaktua, segun eta ze pizu daukan konzertu horiek, eta bigarrena nola afektatzen dion bazkide batzuei eta bestiei. Aurreratu bingo naiz bebai, batek igual galdetuko da. Eta lagunadok kriterio bat inposatu behar dugu, edo kriterio bat, rekomendazio bat emango du. Bueno, hausnarketa hori egin da lagunadon, eta esan da, ez. Printzipioz hori ez da gokikula guri. Guk bai lagunduko dio kooperatiba guztiei, Mondragonei eta azterketak egiteko ze motako aukera dauden, zer eragina daukan bakoitzak, baina esaten dugun bezala, gu ez gara sartzen ia kooperatiba bat egunean egun beharran, edo egun damarrean, edo 95 hori da, barruko erabaki bat, kasu honetan, gauza bera esango genduke. Nik ez dakit kooperatiba batek ordaintzen daren plusak, merkatuakin konparatu, saltua diren edo bajua diren, bere langilei, TFI, berdina ordaintzen dutzen, edo desberdina, ze pizu daukan kooperatiban, bere indizeen maila nolakoa dan, gauza asko daude hor, ezta? Baina bai egia da, honek afektazio bat eukiko dau distribuzio hortara, inpaktua ez talako berdina bazkide batzuengan eta bestegan. Baina beti lehen esan duten bezala. Hau ez da zerga bat, hone dauka lotuta pentsio hobetzea etorkizunean. Beraz, kooperatiba batek badakizaia dela, baina bere legitimitatea eukiko luke bebai, zu, lanzari aldako hori, oin eguneko 10 baldin bada, igual eguneko 8an ipini behar dugu. Jakinda, orain arte ez da bela kotizatzen, eta hemendik aurrera kotizatu behar da bela, ezta? Baina gu lagunadotik ezin dugu esan hori behar da den kooperatibak, edo ez. Batzu dauke lanzari aldakorra, beste batzuk ez, hori ja bakoitzaren erabakia da, ezta? Bai, kooperatibekin, kooperatiba taldekin eta Mondragonekin, bai harremanetan egongo gara, jakitzeko inpaktuak nola behar diren, zemotako rekomendazioak aldirenein, baldin badare, baina Mondragon aldetik, ez lagunadoen aldetik. Bueno, badakita gai zaila dela, horregaitzik gure erabakia da, hasi biharge hausnarketa horitzen kooperatibetan, eta horregaitzik EPEA luzatu indu kasu honetan, ez da? Badakigu beste motako inpaktuak dauzkalako. Baina nik uste dut, kontzientzian esan da, baten bat esaten da, jode, ezke igual aldatzen da eta PP etortzen da, eta moztu itzen da hau, eta oso zaila da. Hau, bat. Eta enpresa guztiak kotizatzen dabe, regimen generalian, konzeptu guzti hauen arabera, eta da gauza bat hor dagoela, ez da? Orain arte, beste toki batera begiratu dugu, nahi dut esan, ikusiko, itxoingo dugu, baina... Eta beste hausnarketa bat, batek esan dike, zehaitzik eitzen duzu planteamentu bat 4 urtetan, zehaitzik ez batian, kostien eragina daukarako, eta zehaitzik ez itxoin eta jun retaren egutegiarekin. 2022 arte eitzen badau aldaketa hori, zehaitzik ez dugu eitzen guk. Segun zer eragina daukan, bazkide bakoitzeko, hoientzat kotizatu, zaten duzu, pentsauk, nik lagunagon ez daukat alazori, pentsauk kooperatiba batean, zer suposatzen dago horrek, momentu batean, bazkide erdizagaitzik, kotizatzen dela, bere lanzai aldakorra gaitzik, eta beste bazkide erdiak ez. Hori gertauko zan baldin bagoiaz ala defensiba, ze hasiko zan indize bajuetatik, hoiei eragina eukitzen, lehen ikusi dugun tabla gaitzik, ez da, indize altua daukenak, base minimotik, base berrira,
rekorrido asko dauke urte askotan, baina behian daudena rekorrido hori segitzuan betetzen da, ez da, orduan nik uste dut hori ezin dela onartu kooperatiba bakoitzean tratamentu desberdina eukitzea bazkide batzuei, bazkide batzuentzat eta bestientzat, ez da, horregaitzi planteamentua da ez, dano jun beharko gineke batera, eta guztion artean erabaki behar dugu zeintzu diren zein dan prozesua eta nola egokitzen dugun gure sistema, jakinda ez dela izango, gure planteamentua ez da izango momentu batetik bestera dana sartu behar da, progresiboki, baina guk definituta gure egutegia. Orduan, bueno, hori da daukagun planteamentua, esan duten bezala, hau da hasierako planteamentua, Kontseilu Errektoreak hau batez onartu dau, baina bueno, oin gaur ezain, bazalpenak emoten, zabaltzen kooperatiba guztietan, eta hortik jasoko dugu, zuen kezkak, idokizunak, eta ikusiko dugu. Nik uste dut, gauzak izenak eta galdetzen direnak guia kontutan eukiditzugu, gure hausnarketan, baina beti urten lehike, gauzaren bat, igual, kontutan ez dugula euki, eta, bueno, baldin badator, aztertuko da Kontseilu Errektorean. Honekin ez dut esango dana onartuko dala, baina aztertuko dala, beti bezala, bai. Eta ja, urte bukaeran, horrekin, ja, eraman gaudu, planteamentua, batzar nagusira ze, alik esan daren bezala, estatutu aldaketa bat behar da. Segure estatutuak esaten dabe, banaketako prestazioak da, bakoitzaren bere indizen balorea bere kooperatiban, baina pentsioko kotizazioa da indize horren balorea lagunaroko tarifan. Hori da aldatu behar duguna. Bueno, nik aldo jarraitzu, Galderak itxeko momentua, bai hemen zaudetenok edo online zaudetenok, galderak itxeko momentua da. Bakit pizka bat abrumauta geratuko zaretela, ze guk aspaldiko partez ari gara gai honetaz, egunero jota fuego, eta, bueno, zuentzako batzuentzat lehendabiziko aldia dala, bakit hausnarketa prozesu badala, barneratzeko, eta agian galderak ez dira orain ateako. Bitartean, azpaia ikusiko beteia galderaren bat aiatzen den, nik esango nuke Luis Marik Elena aipatzen zuenaren arira filosofia aldatu indala. Retaren filosofia aldatu indala. Lehen bazegola limite gutxieneko eta gehienezko limite bat, eta hor mugitzen baldin bazinan, ondo, baina ja ikusten dezuen nola bideratzen ari die beste estenatoki batean. Nun kotizazioa izan behar da, rendimentu realaren araberakoa. Hor badau transizio prozesu bat, eta ikusiko gu noraino ailegatzen den transizio hori, eta testu inguru hortan guk planteatzen deuna uste da arduratsu aritzea, eta gu aurreratzea eta ez itxoitzea berze gertatzen den, eta agian ez badego ez ere egiten, hasiko da batez be 2025 aurrera eragina izaten kolektibo batzuengan bai, beste batzuengan ez, eta nik uste horrek ez lukela inolako zentzurik izango, ez da, orduan. Zein momentutan gauden, bueno, kooperatiba guztietara zabaltzen ari gea lehendabiziko mezu hau, Luis Marik lehen esaten zuen bezala, hasierako planteamendu bat da. Egia da, faktor de konversión hori dagokionez, nahiko argi ikusten dugu, nahiko garbi ikusten dugu, eta gure asmoa izango litzateke 2024ko batzarrea eramatea beharrezkoak diren estatutu aldaketak. Eta beste gai horretarako, denbora luzeago hartuko deula. Kontuan harturik be, gobernu berri bat egongo dala. Berri bat izan edet, segurazki pertsona desberdinak egongo dila, nahiz eta partidu ere kuk izan, bakigu eskriba ez dala egongo. Orduan, bitartean gu zein gu, osatuta egongo dala gobernua, hasiko gea gestio instituzionalekin, lehen Luis Marik aipatu ditun gure eskaerak nola gauzatzen diren ikusteko, eta ze motatako espazioa dugun, alde batetik lagunaroko sistemak ze espazio oke, eta bitartean beste zalantza batzuk, kapitalenak, eta hori iakotizatu behar da ben, argitzeko asmoz. Lehen Luis Marik esaten zuen bezala, eta ni berarekin nahiko ados nabil. Batzuk pentsa dezaketela, gobernu aldaketa egonez gero, guretzako kalte izango dela. Demokrazia sortu zenetik Espainia, edo bueltatu zenetik Espainia,
kolore desberdinetako gobernuak egon dira. Lagunaro zaharragoa da, ezta? Eta bitartean hor ondo konpondu izan gea guztiekin. Eta nik uste kapasak izango garela guztiekin ondo moldatzeko. Ikusiko gu denala nortzuk diren, eta zen motatako asmoa da ben, zen Luis Marik esan denzun bezala, agian PP baldin bada, horiek prozeso transitorio hori motelago ingo dabe, edo ez dute jarraituko ikusiko, eta baina bitartean guk hausnartu behar dugu, zen motatako beharrak ditugu. Eta bitartean bigarren gaietarako, lehen esaten zaben bezala, beste tarifatik kanpo dauden beste lanzariak prestatzeko, kotizazioa hasteko, guk barruko egiturak prestatu behar ditugu, informazio hori ez dugu, guk ez dakigu zenbat kobratzen edo pagatzen diren kooperatibetan plusak direla, errelegoa direla edo nocturnidadea direla edo, eta hori ez dakigu, prestatu behar geha guk informazio jasotzeko eta zuek informazio hori guri helarazteko. Orduan, ikusten zenduen bezala, hor badago beste plantamendu bat, irekiago bat, 2025ko batzarrari begira, ikusiko 25ko, ez daki noizko batzarri begira, eta hor badago transizio plantamendu bat. Ikusiko, agian urren urten, ez dakit, bizibilidade gehiago badugu sistema publikoan zer gertatuko dan, eta agian 4 urte egin beharrean, agian 3 edo 5, edo 2025 hasi beharrean, 2026an. Bitartean ikuste arduratsu jokatu behar deula, eta horregatik, esaten deula, edo planteatzen deu, hasierako bi gai hauek kontuan harturik ikusten desunez, lehendabizikoan, indar gehiago jartzen diogula, urrengo batzarrei begira ja pentsatzen ari garelako. Eta horre suposatuko luke, momentu hontan egiten ari gaena da, zuei zabaldu, zuen feedback jasotzeko, oain ez bada, beste momentu baten, jakin dezazula Lagunaro beti presa agertzen garela, zalantzak izan ez gero, zuek etortzeko, edo gu juteko, edo zuen kontseiotan berbaiteko, edo eskatuko duzuen babesa eta laguntza eskaintzeko, ze jakin bakigu ez dela, batzutan ez dela erresa, baina bai gustatuko litzaiguke kooperatibetatik jasotzea bintzin da zuen iritzia edo feedbacka, eta holako zalantza ja konkretuak sortzen baldin bada, segurazki ja gero hau eramango gu a lo konkreto, eta hau gau da, horiek bezaiatuko gera erantzuten, baina momentu hontan hasierako planteamendua da, zuek barneratzeko, zuek hortaz hausnartzeko, eta horrengo astetan edo egunetan nahi baldin moduzue, Lagunaro beti presa agertzen da. Saioa grabauta ongo da, orduan norbaitek geho aspertzen baldin bada, eta ikusi nahi baldin badu berrio, hor dago, ez bakit ez duzula ingo, baina ez gitzinez hor planteamendua hor dago. Eta gerora begira ikusiko gu, sistema publikoak azkenean zer irabakitzen do ikusiko gula, ikusiko gu Lagunaroren hausnarketa estrategikoetan, erabakiko gu nora, eta nola eraman behar deula gure modelua, baina, badago zeregina, Ez dakit, hemendik galderarik ez dia jau, hemendik galderarik ez badau, aurrea joku, bale? Ez parece? Orduan, Ali? Bale, aparkau itxogu autonomoseko zera, gaixe, eta beste gai bat jorratuko. Kotización por días edo egunka Lagunaron. Betidanik, Lagunaro kotizazio izen da hile osokue, bale? Nundik dator hori ze autonomosekue hile osokue zan. Eta gertatzen zan, kotizazio hile osoku izetez, altak izeten ziren lehenengo egunin, ez biztutenak, eta bajak izeten ziren azkenengo egunin. Baina oindala urte gitxi batzuk, autonomo zen hasi izan kotizazio egunka, bale? Gaur goxin batzuk zauzkue ezekizela. Eta autonomosek zelan eitzen dau. Altak eta bajak eitxekoz epe batzuk egoten di. Orduan, epe barruen tramitatzen badi altak edo bajak, eta ez badi altak lehenengo egunekuk eta bajak azkenenguk, hor kalkula hori txitxuz zenbat egun egon zaren altan, eta bakarrik kobretan dau, horrek egunek, bale? Bi erara itxen dau. Hori tramiti itxen bada, hile erdixe baino harina, euren likidazioa hile erdixen izeten da.
Orduan, zeitzen da, hile erdixe baino harina bada, ja hile hortan badator kalkulaute egunka, bale? Eta berandutxu haitzen bada tramitie, hile guztixe osoik kobretozku, eta gero urrengo hilin, buelta hoitxosku de ofizio, guk ez dugu eskatu biherrezer. Eta lagunaro zeitzen da, guk ikusten dugunin zati bat daukegulo sobran, buelta hoitxogu kooperatibai. Vale? Hori gabi zeitzen ja autonomos hasi zanetik, aztertzen badozue likidazioie, ikusiko zue, horrek altak eta bajek eta ukitzen dabe lerro bat regularizazio bezala eta arretako kuota zatixi izeten da. Vale? Hori ja badabil eta badabil eta, konpontzen ga kooperatibakin. Baina hori lagunaroko kuotiaz ez da pasetan. Orduan, ze gertatzen da, ikusitxe autonomoseko zatixe ondo juten dala, eskarixek uki izen doguz, eta gau ikusten gendun, aurrera pausu bat emomi gendule. Eta orduan zeitxagoi ez, egunka kotizetan hasti lagunaroko zatixe bebai. Nos hasiko ga, hasiko ga, abuztuen ustaileko altak eta bajakin. Gure asmuebe bai da autonomozen modunen. Ez hilien dana zuzendu. Baizik eta altak eta bajak tramita bengo di, eta urrengo hilien ingo gu diru bueltaketi kooperatibai. Orduan, gure asmue da hori, eta erabakiogu abuztuko likidazioen, abuztuen amaieran, hori izango da lehenengue eta izango da ustaileko altak eta bajan gaitxik. Eta ze altak eta ze baldintzakin. Hor, altetan, eukiko guz kontun MDD eta mutualista, betiko mutualistak altak eta reinkorporazioiek, baina kotizazioietik ez datozenak. Zen nahi otezan, ni bana excedencia cotizando edo cotizante capitalización eta alta bana horrez. Bakarrik ez dauket kotizazioa eta altana, kasu horretan. Eta lehenengo egune baino egun altua bada, eta epien sartute bada hori alti hori. Orduan, zein gogu, hile hortan, kota guzti osorik kobrao. Eta hurrengo hilin, bueltau, zatixe. Eta bajakin zein gogu, bardin, ze baja klase. Bajak estoiezenak kotizazioiaz jarraitza. Ze kotizazioiaz jarraitza badui pertsona bat, zeni kooperatibatik alde itzen dut, eta gero nire jubilazioeneko jarraitzen bana kotizatzen ez dauke zentzuiku diru buelteti eta gero bera izatixe konponduko da kooperatibiaz eta kuotiaz, likidazioien. Orduan da, ni baja bana sisteman, ze baja klase. Esatugunek bajas definitivas esaten dizenak, lehen galdera bat egon da, eta excedencia bada, ez badoi jarraitza kotizazioei ez guri zelan gatzen dan kooperatiban, berdin dozku, guretzako baja definitiva izango zan da. Horre bajak, MDD-ku epe bai, eriotzak, alda suertau, eriotza izeti, eta gainera pasau da urten, maiatzan batin, pertsona bat hil zan, eta guk kotizazio osorik kobrautzeko kooperatibiai, eta alargunei ordaintzutzegu urrengo, hileko, amaieran, ez dakizter. Hor egokitzuko gube bai alarguntasune. Baina, kotizazioien hor segertauko zan, maiatzak kobrauko gendun osorik, eta ekainin bultauko gendun ixe kuota guztixez, egun bat bakarrik gonzan altan, hola ningo gendun. Eta gero, jubilazioie tarifa laukuena. Ez bada, hile eta hartin bada. Segaitxik, ze horrek lagunautik ez daukie gero prestazioarik. Orduan, hor, bai izango zan, nina jo jubilau, nire urte betetzin. Jubilau ez da problemaik. Eta hori kuota zatixe, buelta bengo dutzen kooperatibiai urrengo hilin. Ez da basetan bardin, pensiñora banoie. Ze hor, hile osoko kuotiko brauko gu. Orduan, horretxik matizetan dugu jubilazion sin lagunaro, tarifa laukue. Eta hori, bajetan izango zan, edozein egun, azkena izen kendute, eta bai altak eta bai bajak epien tramiteute lagunaron. Zen nahi dago esan, nik ezin dut esan, oin ekainan maiatzak alta bat nahi dut zartu.
bai, sartuko zu, eta kuotiko ordainduko zu, bai lagunaroku eta bai autonomoseku osorik zeberandu zabiz. Hor ez da zatirik ez ezer. Eta bajetan bardin. Ni atzerat, ez que ez dut sartu baji. Hombre, invalideza danin ja bere tratamentu berezixe dauk eta horregaitxik ez dugu sartu hemen. Ze hori beste kaso bada. Baina ez astuin jaten, suertetan da. Ez, epien sartute bada, bai eukiko dau tratamentu. Eta noz sartuko gu diru buelteti urrengo hilien. Horregaitxik, lehenengo izango da abuztuen eta izango di ustailako altak eta bajak. Eta segaitxik ez guen ustailan ekaineia zarratu ingendun atzo eta berandu gabiz edo zer esateko, ze kooperatibak ja indozu ez likidazioi finikituk edo danadalakon. Orduan, ez gazi bierroin nastetan. Urrengo hilerako kontu nekuita holan nengogu. Hori, ez da ditu lertu da, nik uste erreza da, administrazioan eta zaudeten, badakizu hau gertatzen zala, eta hemendik aurrera egokituen behar dago. Ez da, kotizazioa egunen arabera, gainera eriotza baldin badago, alik esaten den bezala ez bakarrik kotizazioa, prestazioa egun horretatik aurrera kobrauko da, eta orain arte utzune bat geukagun hori. Jakinean egon urrengo hilean zuek kobrauko dozula, baina ja, ustaietik aurrera, ajuste eitzen danean azken likidazioa bazkiarekin, ja kontutan aldozuela uki, ja hau ustaietik aurrera. Eta bakarrik, jubilazioan laguna Don Alifiak esan da bena, karo. Gure jubilazioa da, hile osoko kuota, horrek erosten dau edo jubilazio kopuru bat, karo, bat personal 10 edo 15 jungo balitz eta espada jubilatzen hile bukatu arte, lehenengo utzune bat egongo zen kotizazioa, baina gero, eta zer gertatzen bada istripu balin badauka hiltzen bada bitzarte horietan en el limbo. Ezin dugu utzi olako denporak, ez da? Apurtzen da ben harremana kooperatibakin eta lagunadoekin, bai, baina jarraipen bat baldin badago, jarraitu behar da kotizatzen azken momentu arte. Baina beste kaso normala, mutualista doiazenak IRDian edo MDDak edo altak edo hori konponduta egongo da hemendik aurrera. Bai, hombre, hau erreza da esatia, esaten zigutenean, gu esaten argi dago. Hemen dijo, mira, garela, gauzia da, tripa guztiak, sistema guztia, eta aldatu behar dozuna. Konfigurauta dago sistema, kotizazio, hile osokua, eta ez da hain erreza gauza hauek aldatzea. Konzeptu batzutan oso erreza da, baina gero aplikazioa ez da hain erreza, eta beste lehentasun batzuk eukidoz, MDD, eta oina llegau da momentua, hau egiteko. Beste gai batzuk, beste mezu labur batzuk, zeia denbora luze dara magula. Lehenik eta behin, jakin dezazuela afilazio prozesuan ari garela firma digitala erabiltzen. Azkenengo hilabetetan, hasi ginen kooperatiba gutxi batzukin, frogetan ia posiblea zen sistema hau erabiltzea, baina egia da jende asko edo kooperatiba askotik ez aretela erabiltzen ari. Bakizue honek onura onak baditxula, besteak beste papera desagertzen dela prozesu hortan, eta papera ez da juten eta gehi bueltatzen dan, guzti hori suposatzen duenarekin, eta horretaz aparte, papera murrizketa nabaria dela, orduan guk gonbidatzen dizuegu erabiltzea, bakite batzuk erabiltzen duzuela, baina orokorrean ez da oso ezaguna oraindik. Webgunean badugu gidaliburu bat, nola erabiltzen den, zuek ikusi nahi baldin baduzue, baina erraza, eta zalantzarik izan ez gero, bai Alicia, bai Bea hor dagoela ikusten dedala, beti prest daudela erakusteko, eta nik uste dut pena merezi dula. Bazkidearentzako nahiko erresa dela, mugikorraren bidez onartzen do egin beharreku, eta orduan, indarre emango digula. Oain da gomendio bat, eta agian hemendik hilabete batzuetara gomendio sendoago bat izango da, bale? Baina nik uste pena merezi duelako, ez molestatzeagatik jendeari edo. Hau alde batetikan, beste aldetikan, jakinen gainean egongo zaretela, aldi baterako ezintasuna kudeatzean, sistema publikoan prozedura aldatu dela, eta hain partiak, lehen partia zirena, baja ematen zizutela, mediguak ematen zizun papertxo bat zuretzako, hor diagnostikoa agertzen zala, eta gero beste papertxo bat,
enpresarei emoteko, eta hor diagnostiko etxan agertzen. Eta bigarren parte hau ja ez da existitzen, ze teorikoki badagola prozesu automatiko bat, nun segurantza sozialak igotzen do plataforma baten, eta kooperatibak ikus dezake haber zenbat lagun ditxun bajien. Bueno, prozesu hori oso ondo da, baina martxan jartzeko, dabian jartzeko, ja behinbetiko martxan jartzeko, bueno, hainbat arazo teknikoak eta, bueno, egin beharreko gauza batzuk egin behar izan ditugula, ze gure kolektiboa, segurantza sozialan agertzen zen Lagunaro. Baina etzan agertzen hauek dira Caja Laboralekoak, hau ez dakit nongo, eta ez dakit, bueno, orduan prozesu bat egon da identifikatzeko, zehatz mehatz, pertsona bakoitza zen kooperatibakoa dan, eta orduan kooperatiba bakoitzak begiratuko dula bereak bakarrik ikusiko ditugula. Hori ematen do konpontzen ari dala. Egia da, era berean, osakidetzak hemengo datuak igo behar ditxula, arazo tekniko batzuk izan ditu, izan ere, egun batzuk bertan bera geratu zen bere aplikazioa, baina badagola bidean. Ikusiko ia hemendik itzira ja prest dagoen, baina bitartean gure araudiak dio, pertsona batek baja esaten dula, 48 orduko epea dula, partie fisikoa sana kooperatiban entregateko. Orduan, imagina ezakezunez hori moldatu behar deula, hori parte bera ez da existitzen. Orduan, jakin dezazuela prozedura hori moldatuko gula, horrek suposatuko luke araudiaren aldaketa bat inberri izango gula, kontseiluak onartuta izango dugula, horren berri emango dizuegula. Baina bain, ezin dugula persona bati 48 orduko bete behar hori eskatu, beak papereik ez dula izango, eta berea dana ez du entregatu behar, hori jakin dezazuela. Orduan, horrekin be ari garela. Eta gero, pertsonal departamentuetan aritzen zaretenak, bakizuela, tarteka, batzuk egunero sartzen zaretela Lagunaroren webgunean, zure gestinuk egiteko, eta momentu honetan erabiltzen deun sarbidea, nahiko, desde un punto de vista de ciberseguridad, nahiko ahula da. Horrez suposatu du, hemendik hilabete batzuetara, sendotuko dugu prozeso hori. Oain modan dauden, zea da, autentifikazio faktore bikoitza bat erabilita, horbe, sendotu barri izango ditugula neurriak, eta Lagunaron be ala ingo deula. Eta gero, de un tiempo hasta parte, olako forotan elkartzen garela, gustatzen jaku aro gestinioz berbeitxea. Eta gustatzen jaku aro gestinioz berbeitxea, uste dugulako oso instrumento eraginkorra dala, oso potentea dala, bakit Laboral Kutxako jendeari saiola gustatzen, kompetentzia hola, baina guk sinesten dugu aro gestinion, eta uste olako forotan partekatu behar deula, eta itxin behar deula, eta jakin, mutualistek jakin desatela, naizta bere kooperatibak ekarpenak ez egin bere izenean, bakoitzak a titulu individual egin ditzakela. Egia da, igaz, rentabilidade negatiboak izan zirela, industria osoan gertatu zalan bezala, baina aurten adibidez plan mistoan rentabilidadea 3,7koa dala, maiatzaren itxierarekin, eta diru plana dana, hau da, epe laburreko inbertsioak egiten dituna, aurreko urtetan nola tipo interesak oso basua zeuden, rentabilidadea negatibu, oso basua baino negatibu, baina 1,1 ari garela. Orduan, jakin dezazuela, ze pena maten digu, gehiago erabili izan, eta pena mehiu zigula uste dugu. Eta bukatzeko bi mezu, lehenik eta ben, hemen dugu Luis Mari, bakizu nolako den Luis Mari, eta bakizue gehienek jakin guzue, erretiru hartuko gula. Eta erretiru hartuko gula, abuztuaren 31ean, hau da, bida baten erretiru hartuko gula, baina dela jarraitzen do esan ez, eramango dugu aurrengo batxarrea, ikusten duzu, ez da, ze pasinoz bizi gula, ez da? Baina, erretiru hartuko du nenean, batxarrean bertan jakinarazi gendunez, Carlos Mazak hartuko du Luis Mariren erreleboa, naizta erresa ez izan, ni orain arte idazkari nagusi ibilinaz, edo ibiltzen naz, eta norri izango dan gure idazkari nagusi berria jakinarazi nahi dizuegu. Pantailan dezuen, segurazki zuetako askok ezagutuko duzue, Kontxi Benite da, oaingo komunikazio arduraduna da, hainbat denbora edo ibilbide luzea badarama idazkaritza orokorrean, horrek esan edo ikuspegi oso orokorra dela, eta postu horretako nik uste dut oso baliogarria izango dela, eta gaina duen jakin mina eta jarreran ikusten oso positiboa dela, eta segurazki
ondo egingo gula, ezta? Orduan, bueno, jakin dezazula idazkari berria be izango dugula. Eta bukatzeko, lehen goizez be ala egiten nun, lehen goizez Luis Marik etzekin, oain bakiz esango dan, baina goizez sorpresa bate izan da beraintzako, bueno, berazkenengo itxaldia da. Aspaldiko partez, ez dakit nola bizi izango un hemendik aurrea. Bueno, bai, ez. Hala, bakizu Luis Mari guztaian partean pilerak editzeko kapasa dela, baina, bueno, uste bere azkenengo itzaldi izan dela, eta ene izenean itxiten dut, baina uste lagunaren guztion izenean itxiten dela, esaten dedanean, ore bat izan dela, lujo bat izan dela, berarekin batera lan itxea, eta berarekin batera horren beste ikastea, vale? Eta, bueno, nik eskerrak luzatu nahi dizkiot, kontuatzen baldin baza, eta azkenengo urtetan, hainbat egiturazko erreformak egin ditugula Lagunaron, eta guzti hoien atzean Ugarte zegoen. Bakizu hemen ideologo nagusia beha izan dela, eta nik uste dut bizitza osoan Lagunarok eskertu behar izango diola. Adibidez, 2010an egin genduen erreforma. Oain kontuatzen baldin bazete, 2010an egin genduen erreforman, hainbat gauzik aldatu genitxun, besteak beste zenbat ekarpenak egiten genduen sistema publikoan eta gure sistema mutualistan edo. Imaginau, momentu hontan, gutxieneko ekarpenak egiten egongo bagina sistema publikoan, osea, danak kolokan egongo litzake, ezta? Eta modu batez, Luis Marik ikusi zuen, ezta, aurreatu behar genduen, eta 160 formula hori asmatu genduen, edo eta igaz, kaudiemena lautik bera egon zala, justu momentu enten, asmatzen egon beharrean, 2010an ja zehatu genduen, edo zehatu zuen, reglamenduan, bueno, nik uste dut beak utxitako arrastoa handia izan dela, eta eskertzeko moukoa. Hoi bai, irailaren batetik aurrera, aro berria. Aro berria, Ugarteren osteko aro berria, bueno, nik esango nuke, ziur gabetasun momentu badala, ikusi duzu, erretaren inguruan zenba gauzi gertatzen nahi die, merkatutan zenba gauzi gertatzen nahi die, baina ilusioz beteta hartzen dugu erronka hori, konpromiso handiz hartzen dugula erronka hori, arduratsua dituko garela, eta batez be, jakinda barruan badagola horren beste itxiten deun talentoa, nik uste dut momentu honetan Lagunaroen barruan talento handia dagola, eta ez nigatik, beste pertsonengatik esaten dut, eta segurazki guztion aurrean aurreatatzeko kapasak izango garelakoan gaudela. Hala espero dugu kale SIA, eta, bueno, jakin dezazuela, eta ez izan inolako zalantzarik guk gure honena emango deula, aro berri hortan ere. Zoro, bakarrik gauzatzu bat, nik konfiantza osoa daukat, talde honetan, erekin lan egin dabe, ezautzen ditzut, eta ez bakarrik aldaben guztia ingo dabera, baizik eta ondo ingo dutela, eta lortuko dela helburuak. Eta, bueno, eskerrik asko zuei lanai, eman zuen laguntza gaitzik, arreta gaitzik, eta goizien esan dutena, ikuste banau zuek aletik eta agurtuz, niri batzutan ez dut ezautzen jendia eta gero gelitzen naiz, zein izan da, nunik ezautzen nau eta hori, igual jende gizar ezautzen nau nik zue baino, ez da? Baina, bueno, ez kezkatu ez pasaitzuet agurtzen, ze batzutan entuen ere despistearekin eta, bueno, lasai egon eta urrengo arte. Bueno, esan dako, eskerrik asko beste behin ere etortxegatik, gaur hemen 10 lagun bertaratu zarete, 57 lagun online egon die, bueno, eskerrik asko guztioi, eta el tema gaurko gaia sakona da, hortaz jarraitzuko itxiten, hasi ja bueltak emoten, eta zalantzik izan ez gero, ez izan inolako ardura guri helarazteko. Eta komentau goizian zema jende onda. Bai, goizian egon geha hemen 50 lagun bertaratu, eta online 230 lagun egon dira. Bueno, holako gauzak jakimina sortzen dula, ikusten duzu, jende askok interesa sortzen du, eta nik uste dut gaina interesa sortu behar da, importantea da, eta eragina izango doan jendearen ekarpenetan, eta horre suposatzen du pentsinotan be, orduan, nik uste dute gai hau importantea da. Eskerrik asko eta egongo gara. Vale.
Agur bat.